Bueno, etxaia, kontauza pixka, ze sentzazioekin gatu da izo konbatia. Zumaian izan da? Gusto, txekoan babes horrekin, gusto. Ezin, jende asko etorria eta lagun asko eta kanpo ino edo. Bigarren baldilla aldo pixka gutxillo, horreko baino. Eta gusto. Lehenengo aldia nun izan zan? Donosti. Donosti, ja, baina izan zan gimnasio bat? Bai, hauen Donosti arroan gimnasioan, pixka leku txikillo bat. Goizua bada jolazteko, baina, bueno, etxian beti hobeto. Eta jendia base honan ikusten? Ba, Zumaiar mobeto horrezen, erdia baino gehiago Zumaiar zean. Gane bai etxian bezala. Bigarren asaltoan ditxezu, ez? Puntu mordo bat dortu, hori eukiezu, soketan eukiezu. Bigarren asaltoan kontra narrakatu dio pare bat aldiz, hori aprobetxatu behar. Eta gero hirugarren pixka gero kiteko aukera, nirean fresko neolako eta beha aia esan beste. Baina bildur hori nekan, lehenengo aurreko konbatean, guardia desberdina kontrako guardia gaitzen dute eta hain hau bat oituta. Azte hau entrenatzen hori osua eskerra egiten da hori pixkat oitzeko. Arriskutsua hori oitura falta hori askotan eskubiko pesua getxit. Azkenen baldi izan egon ginean pare bat onak saltu zizkien da gaurrek abildur hori horretik garen igual pixkatala defensiba jokatu. Baina bestela guztua, bueno. Itxia peleatzeekin nervio berezikan edo? Berdin hori. Bigarren baina izan da nik uste zoze lasaio hona zela. Lehen badia pixkat nik uste denborin gero miratzen Zenba demoa amakizu da? Urte bete justo, baina, txaian hasi nintzen da urte eta zoze. Eta nolatan hasi zinean boxeatzen? Betitik gustatu zaizu? Ez, hori, kontakto horreko da beti gustatzen zaizki. Eskuanean jolazten nintzen, da gero judo eta taekwondo ere nituen, eta entrenatzailean esautzen nu, Ruben, lagun hona da, eta behar tentatu zin probatzea. Probatu, gustatu, eta esperientzia berri bat. Eta guain zer dio Rubenek? Guain zer dio Rubenek, guztua da? Guztua, bai, gota taldean gota jende gehiago geha, gutxi batzuk hasi ginean, onja gota bost inguru gaitza taldean, azpeitiar asko, Zumaiarra asko gutxillo. Zumaiarra izan da zaudete? Ba, 10 bat bai. Ez, borrek edo, moz bat egin gobe. Borrokan? Ez, borrokan moendu 5 bakarrik, Zumaiarra eta beste bi hauek. Nasoko eta azpeitiko, ez? Azpeitiko. Bueno, ez dakit jendea animatzen joan da pixkat, berez ez da, besteko aldaketa, gerean ibiltzean egiten damen, azken pinean damen jende gehien aurrian, da arrisku txiki bat baten gainean, baina berez, arrisku ikuste zuen bezala jendeak gehiago pentsatzeu da baino, kaskoakin, guante handiakin, epaiak, ez da, telebistan ikusten bezala konbate profesionaletan, egurra jasotzen ez dutela batzen, ikusten zuen bezala azkenengoan, pare bat antiz ematei zuen, ja segituan bostute, ez da kasu arrisku hori, normalean kaoik ez da hon, eta mataretan kao mutxotea. Pare bat golpe esartzean pixkat segituan bostita, inor minik esartzeko golpe serian ziren modelako. Eta saiatzen jartzen nivel oso parekatuak. Ez izatea bat, edo da... Hori, aldaketa ez da nintuzteko. Bat ez dira nervio horiek, zeinan aurrian edo, bildur hori ez, geizki artea, eta nik uste paso hori eman daia. Eta, konbate gehiago azkazuela programatuta, o no? Amalau, horren dorian errenteian ez dakit alkoren ju. Baina, ez dela bromuztako da, horren entrenatuta. Hemendik aurra ze asmo edo... Zagit, hemendikan bizitzia ez da... Baina, ze... Oso ez, probatzen gun, esperientzia berria eta espertzen ezin ikustetenean ezela iristen. Entrenamentu kopuluatik, edo bain gorbentzat, ikasketak egin denboa libre bakat entrenatzeko. Eta entrenatzen segi, eta... Esperientzia berria, ikustetenean baina espertu nahi zela ez dela esan aportatzen horako. Profesional saltu egiteko, handoik ez dakak, ez da, gole eginean, esken binean entrenamentua da. Beste, Donostioko egin gai oso ambientean agau, oso ondo ematera denak, eta hori. Gusto. Ez gondo.